Arratsaldeon, aurtengo muteu berezia izan da. Iaz, pandemia zela eta bertan bera utzi behar izan genuen. Eta aurten, partaideen segurtasuna bermatzeko online egin behar izan dugu. Azken urtean zehar, teknologiaren erabilera ikaskuntzan inoiz baino garrantzitsuagoa izan da. Eta espero dugu, edizio honetan egin diren tailerrak eta ponentziak erabilgarriak eta interesgarriak izatea egin den erabilari buruz hausnarketa egiteko. Eskerrak eman nahi dizkizuegu parte hartzeagatik. Batez ere islariei, batzorde antolatzaileko kidei eta parte hartu duzuen guztiei. Eta 13. edizio hau modu ofizialean amaitzeko, 14. edizioa antolatzeaz arduratuko den erakundeari lekukoa ematea besterik ez zaigu eratzen. Eta ardura hori, datorren urtean, Deustuko Unibertsitateak izango du. Hemen duzue lekukoa eta sorte on. Pues enhorabuena por el evento de este año, ha salido todo fenomenal. El año que viene nos veremos en Deusto y esperamos que la situación permita que nos juntemos.